cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Yes. Amasei urte nituenetik, futboleko profesionala naiz. Eta bai, arraro egingo zait gabonetan lanik ez egitea. Ondoren entrenatzaile bezala jarri nintzen, eta gabonetan nuen lana, partidak prestatzea eta taldean pentsatzea zen. Hau izango da lehen aldia, lanik egin beharko ez dudana. Eta desiatzen nago, gabonetako jaui hauek nire familiarekin gozatu alizateko. With my family. Yes. Joachim, the president. Noski, Joachim presidenteak lan handia egin du klubean. Niri hitz eginez, zaleentzako Realak zer esan nahi duen azalduz, eta kluba egoera finantziero ezin hobera eramanez. Gure helburua, Reala ligako talderik onenetarikoan bihurtzea da. Badakit erronka handia dela, erronka zaila, baina lan egiteko gogo izugarriak ditut hori lortzeko. There's many. It is a beautiful city, everybody knows that. You only need to walk around the city during the day or in the evening and you enjoy the fantastic scenery. Also the people have been very good. Hiri bikaina da, oso polita. Edozein ordutan paseo bat eman dezakezu eta ikuspegia liluragarria da. Baita jendea ere. Denek zortea opa didate. Klubeko jendea ere oso atsegina izaten ari da. Baina zerbait nabarmendu beharko banu, jokalariak izango lirateke. Oso gogor egin nahi dute lan. Bere begietan ikusten dut hobetzeko duten nahia. Bere jarrera zoragarria izaten ari da lehen aste hauetan. So the other things that impressed me, the city's beautiful and the players, the way they've tried to work and improve has been very good. Football, La Liga football is very popular in England and you know, noski badagoela futbola Premierretik harago. Ingalaterran, jende guztiak ezagutzen du hemengo liga. Niretzat, erronka eta aukera handia da. Denek bikain hartu naute. Eta gogo handiz gara, etorkizunari begira lan egiteko. But everything about the club at the moment has been very good. The people have been very good. Everybody's been very helpful. And we're looking forward to working together. I agree. It's not something which we do enough in England. I've always been one of the. Ez da oso ohikoa, hango entrenatzaileak kanpoan zortea probatzea, baina han dugun helburuetako bat da. Hango entrenatzaileak Europako ligetara gehiago ateratzea ondo legokela uste dut. Nire kasuan, uste dut une egokia zela pauso hori emateko eta horrelako erronka bati aurre egiteko. Ni entrenatzaile ingelesen batzordeko kidea naiz, eta hitz egin dugu askotan, helburuetako bat, irletako entrenatzaileak Europako beste herrialdetara ateratzea izan behar duela. Hain arte dena gustatzen ari zait. Agian epaileen tolerantzia faltetan baxua izan daiteke, altuagoa izatea gustatuko litzaidake. Futbola gizonen jokoa da, kontaktua, sarrerak behar ditugu. Azkenean, gladiadoreen joko bat bezala izan daiteke, eta horretan entrenatzaileek paper oso garrantzitsua jokatzen dugu. Partiden hasiera orduak ere niretzat oso berandu dira. Ohitu behar naizen zerbait da. Kultura ezagutzen jarraitu behar dut, eta denborarekin ohitzen joango naiz. I have to come here and get used to the culture. I can't change it. I'm the one who's coming here to change and adapt to the culture.